nola ikusten oportunidade ikustean, Tolosan gainean zentro dutzeko, praktik. Nahi suposatzen etxe bat eosteak interti duen bizitzat, ez dakit lan egoera ikusita nola da, nahi zahatik lan egoera ona dauketen, ona lauta, batikara, baina zilerra nahi den, momentuz, eta aukera oso ona da, aukera soziala nahi zuzio oso ona. Eta Zerzakuriak izan duela, bezaletik gara bai hona, bortokia bai aparte bada, oso. Bortu bai, bai.